nola gaur egun kapitalismo neoliberalak sortzen duen espazio berri bat, espazio oso pribatu bat, eta nola horrek eragiten duen hirigintzan eta etxe bizitzan, eta gaur egun etxe bizitzak eskuratzeko dauden baldintza horiek nola bazterketa eta pobretzea eragiten duten, batetik, eta horren aurrean, alegia kapitalismo patriarkal, kolonial, digital honen aurrean, desberdinduz 20. mendean egondako horretatik, ze alternatiba edo ze nolako antolakenta egin daitekeen honi aurre egiteko. Eta orduan hor etxe bizitza sindikatuak Azetek deialdea egin du, hain zuzen ere horrelako sindikatuetan antolatzeko, eta Infernukoek okupazioaren aldeko deialdia egin dute eta saldu dute pixkat zertan datzan eta zergatik egin behar dan edo okupazioaren aldeko borroka eta antolaketa. Utopia bezala, desagertu beharko lirateke jabetza pribatua, arrazakeria eta heterosexualitatea. Baina, hori nola egiten den, horretarako bidelerro asko daude, alde batetik jabetza pribatua alde batera usteko lehenengo etxeen desmerkantilizazioarekin hasi beharko ginateke eta etxeak bizitzeko eraiki eta ez etxeak negoziorako, heterosexualitatearekin lotuta, familia unitateak beste modu batera ulertuta, ez familia nuklear bezala azkenean hori delako etxe bizitza ereduaren oinarria, ez, gaur egungo sistema honetan, eta arrazakeriarekin lotuta uste dut tokatzen zaigula ditugun privilegioak sozializatzea moduren baten, etxe bizitzara are eta sarbide zailagoa duten pertsonei gure privilegio horiekin laguntzeko pixkat errezago heltzen hori, teilatu baten azpian lo egiteko.